Ba hori, idazleok ez ditugula gauza berriak egiten. Guztiok istorio berdinak idazten ditugula. Esaten den bezala, istorio on guztiak idatzita daudela, eta ez badaude idatzita, txarrak ziren seinale. Mundua orain, Alexandria zabal bat besterik ez da. Eta bertan bizi garenok komentarioak egiten ditugu sortutakoari buruz. Eta besterik ez. Ametxe romantikoa aspaldi desegin zitzaigun. Hau badabilda. Eta gaur gurekin 3 musikari ditugu hemengoa denaz eta ez denaz, gurea denaz eta ez denaz, edota egungoa denaz eta ez denaz hitz egiteko. Panderoa eskuan egin du ibilbidea Eneritza Ulestia zarauztarrak. Trekitilari txabelketetan nabarmendu ondoren, Kepa Junkerarekin partekatu zituen holtzak sorginak taldean. Neomak taldeko kide da orain. Jon Celestino iruindarra trompeta jolea da. 11 proiektutan hartu du parte. Besteak beste, Broken Brothers Brass Band eta Lurpekariak taldeetan. Herri musikaren ikerketari ere eskaini dio arreta. Iruñean bizi da Ihitziriar talostarra. Amaren alabak taldeko kantaria izateaz gain, harreman estua du beste hainbat kulturekimenekin. Makina bat pastoraletan hartu du parte, eta Iruinkokoa libertimenduaren bultzatzailea da. Eta nabasa honetan gidari eta bidelagun Amets Aranguren. Kaixo hiruroi eta ongi etorri, tradizio edo tradizional hitzaki hartuta elkartu zaituztegu gaur Maionen bueltan, pentsatzen dugulako bauzuela zer esan gaiaren inguruan, eta, zuek etorrita musikaren mundutik edo erreparatuko diogu tradizio edo tradizional hitzari. Jon, zurekin hasteko, askotan ikusi zaitugu igual trompeta eskutan, baina bestela ere, beste gauza batzutan ere ibiltzen zara musikaren munduan. Aipatuko dut berriz hartuko dut hasieran bota dudan aipua, Bernardo Atxagaren Obabakoak liburuko kapitulo baten zatia da, kapituloak dauka izena ondo plagiatzeko metodoaren azalpen laburra eta adibide bat. Pixkat aipu hortara itzulita, zer duzu esateko plagiadoren bueltan? Alde, kontra, plagiatzen duzuzuk, arabada nori, zergatik? Lehenbiziko esango dut oso alde, plagiatzearen eta plagiatzaileen oso alde, eta pauso bat atzera eginda. Jakina, plagioa gauza txar gisa ikusten dugu, ez? Baina gauza txar gisa ikusia da jabegoaren erruz. Pentsatzen baldin badugu zerbait norbaiten jabetza dela, jabetza hori ostea ez da ongi ikusia. Ordea ez badugu jabegori onartzen, uste dut ez dela, arazoa berez erortzen dela. Eta ni pixkat hortan nago, uste dut herri kultura beste termino batzuetan ulertzen dugu, ulertu behar dugula, edo nik bintzat ala ulertzen dut, orduan zerbait erabilgarria baldin bada, erabili egiten dut, eta agian nik edo guk edo egiten duenak erabiltzen dut beste forma bat, beste itxura bat ematen dio, eta horregatik pixkat salerosketaren logikatik ateratzen da, ez? Dantza modu bat erabilgarria baldin bada jende batzuentzat erritu jakin bat egiteko, erabilgarria da eta kitxo. Orduan, plagioaren alde nago, plagiorik ez dagoelako. Orduan agian, Jon, planteatu dizudan galdera horietako batek ez du zentzu handiegirik, nori plagiatzen dizun galdetzen baldin baizut? Bai, esan dut, ez du kendu nahi diodana da lapurketaren edo zentzu txarraren kutsu hori. Eta nori, bertokira joango naiz, erabilgarria zaidan horri eta egin edo idatzi edo egin nahi dudan horrentzat erabilgarria den edo zer material. Esan dut, askotan nahi gabe izaten da, seguramente, bakarra entzuten duzunagatik eta inguratzen zaituen horrengatik, ez? Hori heldu zaizulako, eta hori izan daiteke igual, musika lenguaiaren oso truko zehatzetatik hasita, ez? Ez dakit nolako korte bat, eta niretzat
idatzi dutan kantu batean, argi eta garbi bi konpasoiek ostu ditut 1960 hamarkadako ezakize diskotako, ezakize tokitatik. Eta badakit hortik hartua dela, eta niretzat hortik hartua da, hortik lapurtua da, baina hor sartzen da eta horrentarako balio du, orduan ongi da. Itz, zu txikitatik aritu zara kantuan, nukerez baldin manago, eta gaur egun besteak beste, Amaren Alabak taldean aritzen zara. Musika eta tradizionala hitzak hola jarraian entzuten baldin badituzu, zer datorkizu zuri burura? Etortzen zait mundu bat. Bueno, agian ez musikarekin bakarrik lotua, izan daiteke kantua edo antzerkia edo kulturgintza orokorrean eta tradizionala, hola erantzunen dut. Lehenik hori, mundu zabal bat, eta mundu zabal horretan bada zerbait pixka bat abstraktoa iduritzen zaidana, eta momentuan ere ongi pentsatzen jartzen naizenean irudien bidez nire buruan zer den zerbait tradizionala, musika tradizional bat, haunditasun horrek beldur pixka bat ere sortzen dit, edo errespetua, edo baina beldurra nola esan, oso haundia delako. Uste dudalako ez dela nire eskutan bakarrik edo nire eskutara helduden zerbait. Ikusten dut hasten naiz atzeraka pentsatzen pixka bat, nik edo zeinek gaur egun tradiziotzat egiten duen zerbait hartuz gero, hasten naiz pentsatzen atzokoari, aurreko asteari, aurreko hilabeteari, urteak eta mendeak, eta da pixka bat nola heldu ahal izan den zerbait eta nola heldu den, esan nahi dut zenbat eragin izan dituen bidean, zenbat jenderen gauza izan den, zenbat pentsamendu, zenbat sormen, zenbat eztabaida, zenbat momentu bakarti edo ezakit, gauza guzi horiek heldu zaizkit, eta dela denboran iraunduen zerbait, eta denboran irauten lortu duen zerbait, ez? Eta heltzen dela gaur egunera. Gero bada ere zerbait agian pertsonalagoa, eta da tradizioan niretzat dela ere kuadro bat, nire ohituren parte dena, esan nahi dut, nire bizia kuadratzen dutena, eta beraz ez egiten dutena pixka bat estableagoa naizela. Ematen dit kuadro bat, eta ez kuadro nahiko ez itxia, oso askea, non egin dezakedan nahi dudana, eta non jende askok batera gauza oso desberdinak egiten aldizugun tradizio berdin horrekin. Pogo batean edo publiko bat, kontzertu baten publikoan, norbaitek salto egiten duenean, eta denak eskuekin hola eramaten ari garela pertsona bat toki batetik bestera, eta bakoitzak eramaten du bere gisara, eta hartzen du, uzten du nahi duena, eta kutsatzen gara hortaz, kutsatzen dugu tradizioa, kutsatzen dugu parean pertsona hori mantentzen ari dena, eta ikusten dut gauza izugarria handi, zabal eta abstrakto bat bezala. Daipatu dituzu momentu batean definitzearena, handitasunari beldur hori, ez dakit badagoen beldur puntu bat ere handitasun hori mugatzeko behar batean? Nik ez, baina ikusten dut, kontua da oso argi daukadala buruan, tradizioa gauza abstraktua dela, eta jendeak tradizioa egiten duela, eta tradizioak jendea egiten duela, baina jendea ez da tradizioa. Esan nahi dut, izan zaitezke, adibidez, hitz egiten badugu, tradizioari lotzen zaizkion beste termino batzu, ez? Kontserbadore hitza edo nostalgia puntu bat edo iduritzen zait hori askoz ulergarria balin bazait ere, oso ulergarria, zen uste dut niri ere gertatzen altzaitan zerbait dela denborarekin. Oso arriskutsua izaten aldela, bi gauza horiek ez desberdintzea. Ze tradizioa oso moldagarria da eta abstraktua, aldiz jendea eta ideiak ez horren beste. Eta uste dut, jendeak duela egiten tradizioa fosilizatzen eta ez tradizioak berak ez duela errurik. Zu Trikitixa mundutik heldu zara, bilia zara Kepa Junkera eta Sorginak proiektuan,
gaur egun Neomak taldeko kide zara, zer behar du musika batek tradizionala izateko? Edo nola egiten da musika tradizionala? Lehendabizi uste dut, galdera horren atzean dagoela zer da musika tradizionala, ez? Orain hitzek horraipatu ditu termino batzuk, nik ere hortik joko dut, zerbait askea, zerbait zabala, zerbait abstraktua, baina egia da, guri behintzat trikitixa munduan beti zehaztu dizkigutela ezaugarri batzuk. Eta tradizioa definitzen duten ezaugarri batzuk, ez? Eta ezaugarri hori gainera izan direla oso zurrunak edota oso, ez dakit, ukitu ezinak, ez? Beti esaten da, zer da euskal musika tradizionala, Euskal Herriko tradizioari eusten dion zerbait, musika, erritmo, kopla, zehatz batzuk dituen zerbait, eta gure kasuan, trikitixa eta pandera, euskal musika tresna horiek erabiltzen dituen zerbait, ez? Eta hori izan da, ume-umetatik gure inguruan inposatu zaiguna, esan zaiguna, eta bai bizitu izan dugu agian, oraingo perspektibatik ikusita, zerbait itxiagoa bezala, ez? Gume-umetatik trikitixa txapelkitetan ibili izan gara, eta esperimentatzen hasi gara agian, adin batetik aurrera, Kepa Junkerarekin jotzen hasi ginenean, edota orain Neomak proiektuarekin, eta bai uste dut, badagoela gizartearen zati bat, musika tradizionala itxiagoa sentitzen duena, guk behintzaten horrela jaso izan dugu hortaz. Nola egiten da musika tradizionala? Hitzek esan duen bezala, bakoitzak zerbait eskainiko dio tradizioari eta musika tradizionalari, zerbait oso askea da hortaz, ez nuke definituko, eta beti eman zaion definizio horrekin, hautsi nahiko genuke guk, eta ez esan hau bai da musika tradizionala eta hau ez da musika tradizionala, guk adibidez, oinarrian musika tradizionala daukagu, baina badakit badaela publiko jakin bat, edo publiko profil mota bat, esango dizuna guk egiten dugunak jada ez duela tradiziotik ezerrez. Hortaz, uste duela galdera bat, hausnartzeko asko ematen duena, eta oso desberdina dela gizarteak guri adibidez, esaten dut trikitixa munduan, umetatik esan zaigun hori dela gauza bat, eta gaur egun pentsatzen duguna dela beste bat. Galdera pixkat zabalago batzuekin hasiko naiz, eta nahi zuen bezala hasi erantzuten. Zer da tradizioarekin haustea, eta zer da tradizioari eustea, edo jarraipena ematea? Nire ustez, ez doaz bananduta. Tradizioa hausten duzulako ez zaude tradizioari segida bat ematen uste duten elkartuta doazela. Eta lehen Jonek esan duen moduan plagioak edo lapurketako edo alako konotazio negatibo bat, ez? Tradizioa eraldatzen, berritzen, aldatzen hasten garen momentutik erabiltzen diren terminoak ere badute alako konotazio negatibo bat, ez? Haustura, tradizioari traizio egitea, eta badirudi hitz horiek erabiltzen ditugulako tradizioa hausten ari garelako ez gaudela tradizio hori segida bat ematen. Eta uste dut justu badela segida bat, ez? Gure kasuan adibidez, badakigu trikitiak baduela publiko jakin bat, agian trikitia eta panderoa organikoki entzun da, hori dela bakarrik, ez? Tradizioa. Baina Neomak ziurrenik iritsi da beste publiko baten gana, edo gazteagoak direnak, edo eta trikitia eta panderoa entzuten ez dutenak edo, eta iritsi gara beste esparru batera, eta eman diogu segida, ez, gure moduan hortaz, uste duten haustura hori egiteak ere ekartzen duela segida hori, ez dakit. Nik bi termino erabiltzen ditut debate hau edo gauza hauetaz pentsatzen dudanean, niretzat baliagarri zaizkidanak, eta beste mila modutan esan litezkeenak, baina pixkat tradizio eta folklorearen artean marra oso lauso bat, baina marratxo bat ezarri, ez? Non, tradizioan niretzat injustu den, bizirik den hori, eta jendarte batek erabiltzen dituen espresioak eta erabiltzen dituen moduak. Orduan, horrekin nekez hausten alda. Ze jende hori aldatzen den enean, gauzak aldatuko dira, simplemente. Eta orduan folklorea erabiltzen dut esateko pixkat kontrakoa, ez? 19. mendean
maskaradak ez ziren exactamente bermoduan emango gaur egunarekin, ez? Orduan, nik egin nahi baldi manu, maskarada, edo, espresio kultural hori oso modu zehatzean eman, momentu horretan ematen zen bezala, horri izaten aldiot folklorea, ez? Da, ez dago mugimenduan, da foto geldi bat, tradizioaren momentu bateko foto itxi bat da, ez? Nik piskat esan denarekin eta ez errepikatzea harren, ala ere, nik ere hori ez, haustura eta jarraipena ez dut bat ere argi ikusten, ze biak daude tradizioan, esan den bezala aurrera joaten da, tradizioa gauza oso inteligentea esan nahi dut, kapaz dela dozein egoera berriria egokitzeko, eta funtzionatzen duela bere balioa edo erabilgarria edo bere funtzioa betetzen erabiltzen duen bitartean. Bai ikusten dela, gehiago nik ikusten dut tradizioari olako mespretsu bat, pixka bat, zerbait zaharruna eta zerbait fosilizatua edo folklorizatua bezala, baina uste dut hori dela ezagutza eskas batengatik. Ez dagoelako jakintzarik atzean, eta ez delako jende bat agian hortaz busti, edo bustia ala izan, eta hor ere bada pixkat sentsazio bat, jende batek nola ezin izan duen hortan sartu txikitatik, ez duela bere tokia ere agian txikitatik edo bidean, ez duela bere bidea hor agian aurkitzen, baina ez dut uste tradizioaren gatik berez denik. Eta bada horrekin hautsi nahi eta behar bat, aita erailtzea bezala, nik berria egiten dut, baina berria badakigu, zakit, humilitate pixka bat ere beharduko dugu momentu batean, ez? Gauza batzu egin dira, heldu dira orain arte ere, igual funtzionatu dutelako, agian gauza batzuak ez digute balio, baina beste gauza batzu zen alditugu bazter, eta gauza batzu deskubritzen dugu jadanik berritzat ditugula, jadanik eginak izan direla, eta baztertuak izan direla, eta berriz hartzen ditugula, beraz, nik termino horiekin kasu asko eta errespetua handiz jokatzen dut, eta pixka bat Jonek esan dunarekin folklore hitza ulertzen dut zukola baliatzen duzula, baina berez, baina nahi nuke bairatu justuki esateko folklorea herri jakintza dela. Beraz, ez da fosilizatua ere, niretzako da argazki bat. Bai, nik hori erabiltzen dut beste baten faltan, eta gero egunerokoan seguramente erabiliko ditut baliokide. Ipatu duzu hitz, mespretsua, ezagutza eskasa, nire ustez ere bada beste faktora sartzen dena hor, eta da herri hontan esanen dut, autentizidade behar bat ere badagoela, ez? Edo gurea den eta hemengoa den horri heltzeko, zergatik dago? Nik uste dut, jadanik ezin dugula konparatu, edo ezin garela jarri ere, edo ezin dugula egin hemen deus gertatzen ez baliz bezala, esan nahi dut, euskal kultura hitz egiten dugu, euskal herria ez denean, jadanik nazio bat ere, esan nahi dut, estatu bat, beraz, ari gara gauza asko egiten, indar asko ematen ari gara, jadanik gauza batzu aurrera, beti defendatu, berriro ekarrazi nahian, benetan gozatu, ez dakit, sinpleki gozatzeko bakarrik ez baliz bezala ere, esan nahi dut, gauzak egin zerbait ekartzen digutelako, ez? Uste dut neork ez duela eskubiderik esateko zer den tradizionala eta zerrez. Eta uste dut tradizionala izan daitekela, baliagarria den bitartean, beraz, herriak eta tradizioa, esan nahi dut, kantu edo dantza egiten duen jendeak, jende horri baliagarri zaion bitartean. Esan nahi dut, niretzako horrek du egiten tradizionala ez, niretzako igual, ez da tradizionala ere zuen taldeak egiten duena, baina niri ez ideus ekartzen esatea hau tradizionala da, edo ez. Bere funtzioa betetzen duen bitartean, gero niri bai egiten zait pixka bat ikusten dut aldea, funtzio hori gehiago ekartzean jendartera, ez dakit nola esan,
nire amaren alabak taldekoa naiz, eta guk ere ikusgarriak egin ditugu, eta kantatu dugu jende aurrean. Egiten duguna iduritzen zait tradizionala dela, baina tradizionala ez dena iduritzen zait eszenatoki baten gainean izatea. Eta bilakatzea pixka bat publikoa kontsumitzaile eta zu artista. Nik tradizionaltzat ikusten dudana da, balin bada zerbaitek definitzen duena niretzat tradizioa da, euskal herritarrak dantzatu, kantatu, bertsotan, musikaio eta egin dezan. Ez dezan utzi hori besteen esku, edo artista batzuen esku, eta izan dadin, eien egunerokotasuna, ontzeko, posteko, edo baliagarri tresna bezala pertsona bakoitzerak. Hori zain niretzako tradizio hitza. Ez dezagun izan behar, Maialen Lujanbio bat bertsotan aritzeko, eta batak ez du besteak entzen, baina agian hor nik koska txiki bat, edo desberdintasun txiki bat ikusten dut, herriak berak duenean egiten, eta ni herria naiz, baina ja eszenatoki baten gainean, eta hor aldea ikusten dut, jadanik. Eta ularatze hori ez da pixkat galdera da, Bai. Tradizio horren egokitzapena? Izan daiteke, baina nik ikusten diot arazo bat, da hortara goazela asko. Ja, eta bestea geratzen dela datera. Eta harremanak guztiz subertitzen ditu. Muga bat etzen tokian muga bat ezartzen du, oso modu zabalean esan da, baina ikuslegoan dagoen edonor izan litekeenean egiten ari dena, horrez dago mugarik. Ez? Ni atera naiteke erromerian dantzatzera edo ez, baina atera naiteke. Ordea, Navarraren ara ikuslegoan baldimanago ez dut trampaldora igotzerik. Ez dut, orduan, eta gainera ordaindu egin dut, eta kondizio materialak asko aldatu dira toki batetik bestera. Hor dago nik uste aldea. Eta beste bat, pixkat, ezer gertatuko ez balitz bezalako zera horrekin, klaro, badago, beti ere edo usu aldean uzten dugun zati bat, eta da kolonizazio kulturalarena. Beti tradizioa berritu, tradizioa hautsi, tradizioa egokitu egin behar dut, baina hortaz hitz egiten ari garenean, normalean esaten ari garena da imperioaren moldeetara egokitu behar dugula. Bai? Eta hor ez gara deus garatzen ari. Ari gara zatitxo bat hartzen, beste modu batzuk ematera, eta pixkatola zirto moduan botatzeko, baina esaten ari garena da, egin behar du, gure buruari esaten ari gara, gure tradizioak ez duela balio, eta tradizio hori berritzeko egin behar dugula hegemonikoa dena hartu, eta txapa eta pintura enboltorio bat eman, eta enboltorioa da gure tradizio hori mamia izan beharrean, ez? Eta gero, bera, eta justo kontrakoa esateko, dantzai hauziak kobreekin ematen hasi zirelarik, hain justu hori da adaptazio bat, ez? Trompetak, saxofonak ez dakizter, asmatzen dira, eta orduan, bizirik den erritu bat, orain ematen da beste instrumento hauekin. Oso ageriko beste zera bat, beste adibide bat, da soinu txikiarena. Soinu txikiak, naiz eta, bale, infernuko auspoa, mitori guztia, guapo dago, baina azken finean, soinu txikia hartu zen, hain zuzen ere, erromeriak bazirelako, emakumezkoak koplatan ari zirelako, pandero ez lagunduta ezak eta batean, zarata gehiago zegoen gizarte batean, soinu txikiak, abantaia asko ematen zituen. Orduan, ez dago tradizioarekin hausturarik, badago adaptazio bat, baina badago adaptazio bat, nun mami nagusiari eusten zaion, ez? Baliabideak dira berriak, edo musika tresna hitzak berak oso erraz esaten du, da, tresna bat, bai, da lanabes bat. Orduan, lanabes batek balio baldimadu egin behar den lana hobe egiteko, balio du. Baina, lanabes hori ez da izango ezerren portadore, ez da izango tradizioaren portadore. Hornik bai, gehitu nahiko nuke zerbait,
eraman nau zure, zuk esan dagoak hausnartzera eraman nau, eta guztiz ados azkenean tradizioaren pixua ez daukatela holtzan dauden, bakarrik ez daukagula, eta tradizio dela herriak egiten duela, ez? Tradizioa. Eta gero, Jon, okerrezpanago esan dezu, tradizioa berritzen den momentuan, edo eraldatzen den momentuan, hori egiten dela, uste dugulako tradizio horrek ez duela balio, edo adaptazio bat behar duela, ez dakit horrela esan duzun, edo eta... Iruditzen zait, behintzat erabiltzen dugunean, hitz batzuk edo pentsamendu batzuk erabiltzen ditugunean, neuri behintzat gertatu zait, hola gertatu zait, hausteko beharra baldin badut, bai iruditzen zait pixkat hori, hausteko beharra baldin badut da pentsatzen dudala ez dela aski ni naizen hori edo ni naizen beharrei erantzungo dien zera horretarako ez duela balio horregatik behar dut hautsi ezagit. Bai, agian, horrela pentsatzen duen momentu batean. haustura hori egiten dugula, aurreko horrek, edota ez, mamian tradiziotzat daukogon horrek ez gaituelako asetzen edo. Zakit hor, pixka baten galditzen naiz, azkenean guk, gure kasuan begintzat, uste dut guri izatez asetzen gaituela erromeria batek, eta egiten ditugu, eta egin izan ditugu urte luzez, baina agian orain, momentu honetan, zuri arrazoi ematen ari naiz ez, baina pertsona bezala, nik neritz bezala edo, eta guk neomak bezala behar dugula eskaintzen duguna beste zerbait izatea, baina kenduko nuke nire diskursotik ez digula mamian denak balio digu eta asko gainera izan da gure infantzia, eta gaur egun ere egiten dugun zerbait da. Bai, da pixkaten gaioa, ez dakit labainkorrak guzti. Bai, lausoa da mundu hau. Okurtzen zaidan galdera da, posible da musika tradizionala ez egitea? Nik uste ez, musika guztiek badutela beraien tradizioak eta beraien errituak. Orduan, Euskal Herrian bertan hainbat musika tradizio daude bizirik batzuk besten ondoan eta batzuk bestea bustitzen dituztenak. Motz esateko, rock radikala gure tradizioetako bat bada. Eta ez dakit, musika urbanoa, hitzori erabiliko dut, ona heldu denean berekin badakar bere tradizioa, eta bere estetika ere bere tradizioa da. Eta bere egoteko modua, eta bere zuzenekoa egiteko modua, eta bere produzitzeko eta sortzeko modua, hori guztiat bere hortan ere tradizio bat bada. Oroitzen naiz, ekainan egon nintzela jardunaldi batzuetan, justo tradizioaren bueltakot, zure egon zinen Jon, eta ez dakitzuk esan zeren, baina oroitzen naiz, nioan nintzela pixkat ideia horrekin, deiatak esaten zuena, guk berritasun edo berrikuntza ditzen diogun hori, ez? Ona heltzen, dena aguziakako txartean, baina ona heltzen den berritasun hori beste tradizio baten parte da, ez? Osa, gure tradizio, gure erekako txartean, baina gure tradizio hortan berrikuntzatik ikusten dugunean, ez da, momentu hontan sortu den zerbait, bezik eta igual beste tradizio batetik heldua dena. Eta ez dela berria, ez? Esaten da, den asmatu dagoela, esan nahi dut. Eta hori da, adibidez, Broken Brothers bat heltzen denean Iruñera ere, iduritzen zaigu Iruñan zaude, eta ze soinu berria, eta tradizio handiko linea bat da, eta da, segun nola nondik zatozen, nora datorren, eta gero oso garrantzitsua da ere, tradizioak mugitu daitezen ere, hijitoek garai batean bezala, baina orain beste modu batera, ez, baina musika beltzarekin, baina zenbat kapaz diren tradizioak bata beste iri hartzeko, eta plagioarekin hitz egiten genuen pixka bat, baina azkenean ongi plagiatzeko metodoa da, ez da hartzen dizut pixka bat zuri, besteari kontua da jendeak ez duela behar hartu dela, baina agian hobe da plagiatzea urruti dagoenari, ez eta hurbil dagoenari, baina tradizioa hori da, ez dakite, bustitzen eta hartzen eta uzten den gauza bat. Dena atorrela non baitetik azkenean. Eta gehienak oki duela gainera harremana lehen ere, batzutan
hori azten azu egiten zaigu ez, baina joan etorriak beti horrela dira, eta ezakite, adibide Ben Bidali nizuen, ari nintzen New Orleanseko aspaldiko musikari batzuei buruz irakurtzen, eta 19. mendean zeintzuk ziren boladan zeuden dantzak New Orleans, Louisiana inguruan, eta horietako bat zen kadril. Eta ni kadril hitzori, kadril, eta batean nintzat kadril zen, Bedaxagarren disko batean agertzen zen doinu bat, ennuen inoiz dantzatzen ikusi, enekien zertzen, eta batean 19. mendean, gertatzen ari zen ber momentuan New Orleansen, eta Euskal Herriko zati batean bederen. Bai. Eta gero aurretik aipatu dugun gauza interesgarri bat bada, da nola arreta deitu dion Joni Kadrilak han ikusi duelako eta hemen goluturera duelako, baina garrantzia eman dio beste tradizio bateko azen gauza bati, alta gure tradizioan genuen. Ez dut txarrera esaten, baina esan nahi dut, ohartza ere beti kanpora begira zerbait, eta, hasten garen baloratzen hemen ditugun gauzak ere guai direla. Baina nitz baliatuko dut, zuk aurretik aipatu duzun gauza bat, Neomaki kritika egin dizuete noizbait, aurpegiratu izan dizuete, ez dakit, traizio hori ez, traizio hori egin izana, igual zentozten mundu horrekin hautsi, eta orain ari zareten hontan ibiltzea. Ez dakit kritika horiek nondik eginak izan diren, zeintzuk izan diren kritikak bere horretan? Nik usteet, kritika horiek edo komentari horiek gatu zela tradizioa ulertzeko moduetatik, ez? Hemen aipatu da, eta behin da berriz esan dugu, tradizioa ez dela gauza itxi bat, gauza zabal bat dela, tradizioa herriak egiten duela, baina egian badago pentsamolde jakin bat, uste duena tradizioa direla instrumentu jakin batzuk, metrika jakin bat, soinu jakin batzuk, eta hori dela tradizioa, eta listo. Guri gertatzen zaiguna da, katozela musika bat egitetik, eta tradizio hori modu batera bizitzetik edo eta modu batera erakustetik, eta hori aldatzen den momentuan badela ez dakite publiko zehatz bat txokatu egiten direnak, ez? Edo zer egiten ari dira. Berriz ere, Trikitixa eta Panderoa aipatuko ditut, baina nik gehien ezagutzen ditudan musika tresnak direlako da, eta inguru hortan hasi izan naizelako, izan da apur bat inguru ukitu ezin bat, ez? Tabu bat. Eta adibidez, zerbait komertzialagoa egiten hasten zaren momentuan ere ematen duen tradizio hori, eta Trikitia eta Panderoa saltzen ari zarela. Eta bai da kontu baten guri iritsi zaiguna, hausnarketarako ere asko eman diguna, eta guken defendatu behar izan duguna. Agian zuretzat, tradizio hori zerbait txarra egiten ari gara, edo zentzu negatiboan ari gara erabiltzen tradizio hori ziurrenik da, zuk pentsatzen duzulako tradizioa dela, horixe, erromeria eta listo. Orduan, tradizioa ere, hitzek esan du, ez dela soilik oholtza gainean ikusten dena, eta ni egon naiteke oholtza gainean zuretzat hain tradizionala ez den zerbait egiten, baina agian zu zaude behan Euskal Herriak tradiziotzat hartzen duen harin bat dantzatzen, eta ari gara hori bultzatzen, ez? Orduan, hortik jotzen dugu pixka bat ezakit, ze iritzi dezuten. Baina ordea, inoren sorpresarako, hau eta begira nik justo kontrakoa zer zen, nik kanpotik bizi dut soinuaren mundua, baina soinua Euskal Herrira iritsi denetik belaunaldi guztiek hautsi dute aurreko belaunaldiarekin. Guztiek. Orduan, movida da, tradizioaren ikuspuntu oso polita izan da, hau gordeko dut, igual inoiz tatuajea bat egiten maut, izango da zure esaldi bat, eta tradizioa azkarrago mugitzen dela jendea baino, jendartea dela ertxiagoa tradizioa bera baino, eta jendarte, guk geuk hartzen dugu tradiziotzat, gu kulturatuak izan garen momentu hori, eta orduan urrengoak bere egiten ari hasten diren momentuan, orduan hori da tradizioarekin haustea, baina gure belaunaldiak aurrekoarekin egin zuen bergauza da, berriro ez. Eta, soinu txikian hori oso bistakoa iruditzen zait dela. Eta ordea,
badago belaunaldi bat, berriz esango duena, hauek ari dira, gaizkiari dira, hori da tradizio, beste tradizio. Eta hori da, agian tradizioa hori da. Bai, nik uste dut, ez dakite esaten ari garen laburtuz, agianen tradizioak hartu ditzakez bide desberdin asko, eta agian pertsonak geratu daiteke bere bidearekin eta listo, eta bere bidearekin geratzen den pertsona horrentzat, gainontzeko bideak ez dira tradizio izango. Hortaz, Bai. Nik bizitu dut, adibidez, Jose Miel Bidador pastorala egin ginoenean Iruñean, Iruñean geunden, eta beraz nahiko babestua sentitzen nintzen ere, zelen aldia zen errezengoa eramaten nuela, eta Siberutik kanpo. Eta etorri zitzaidan amikuzeko pertsona bat, ez dela Siberotarra ere, eta pixkat ulektarazteko guk hola deitzen ditugu gure artean, bizar suriak. Eta beraz, etorri zitzaidan, eta esan zidan, ikuskizuna oso polita, baina, banekien deitzen zuela ikuskizuna, eta nire etzela ikuskizuna. Eta berak bazekien, nik ez nuela ikuskizuntzat hartzen nire lana. Baina hau pastorala, ez da pastorala, eta esaten diot, ados, eta zergatik ez da pastorala, esaten diot, makil kolpeak ez direlako entzuten esena gainean. Klaro, guk minimalistagoak izan nahi genuen Suberoan baino, bazen beste pentsakera bat atzetik, beste lan bat, Siberoan ez dena eramaten, eta tauladarik ez genuen eman, eta lurrean bertan jotzen genuen, eta beraz tipo horrek, esan zidan, etzela pastorala horrengatik, beraz horregatik deitzen ditugu bizar suriak ere, eta dira, momentu batean, garai batean, eta blokeatuak dauden gauza batzu, eta epai supremo batzuentzat hartzen dute hien burua, baina hori ez da deus grabea, zuk ez badiozu garrantzirik ematen. Eta esan zidan ere pastoralak izan behar zuela askoz sinpleagoa, askoz ulergarriagoa, laborari xumearentzat egina zela pastorala. Eta nire buruan egin zuen, ze bera laboraria da. Eta esan, hola kontsideratzen baduzu zure burua, pixka bat sinplista, eta ados, hau ez da zuretzat, baina, ez dut uste pastorala hori denik. Bastante izen polita bizar xuri deitzea. Bade beste kontzeptu batzuk ez? Honen bueltan ez dakitzera gehiago nahi duzuen gehitu, edo itzuli beste galderen batera, edo... Nik, tonteri bat, parkatu. Hau ni buruz pixkat ikasten eta ea zen idatzia eta zer ikasnezaken gauza behi buruz hasi nintzenean, banuen zer bat, eta da, niretzat, horrela esango dut, ez dokamairuren belaunaldia oso tradiziozko gauza bat zen, ze kantu asko ezagun ditut, aurra naizenetik etxean hori eman didate, eta nizat hori zen, argi eta garbi euskal musika tradizionala. Ordea, pixkat, ariketa bat eginez, beraiek momentu horretan egin zuten horri, argi eta garbi, beraiek egiten saiatzen ari zirena zen, Hego Amerika osoan eta Ipar Amerikan ere, gertatzen ari zen moda bati jarraiki. Hau da, Folgeist esaten zaiona ez, herri baten gogoa, kantuen bidez mamitu, gitarra zeman, jende asko bildu kantu hiek emateko, hau da, tradizioarekin tradiziotik edaten zuena, baina tradizioa etzena, eta tradizio baten sortze bat bere hortan badena, ez, neurri batean. Naiz eta, ez da, oso simplea da horrela esatea, baina polita egiten zait. Euskal kantagintza berrian, hitz garrantzitsuena, seguramente ez zen ez euskal, ez kantagintza baizik eta berria. Baina azkenean nahi gabe beste denbora batetik bizitzen duzunean, ez, errazago jartzen diogula etiketa hori, ez, zuk esan duzu, umetan hori entzutean, nahi gabe ere lotzen zenuela zure tradizioa da, noski, baina denbora jakin horretan beraiek hori sortu zutenean zen... Horregatik hitz egiten dugu tradizioetaz, ez tradizioaz. Bai. Igual hori da planteatu berdena ere pixkat. Claro, eta kanpoan utzirik, nik neuk asko erabiltzen dudan zer bat dena, baina euskal musika tradizioa hitza erabiltzen, hitzoiek erabiltzen ditudanean, eta hemen biztan geratu denez, soinuaren tradizioak eta pastoralarenak beraien bideak apenas gurutzatu dituzte. Guk euskararen herri bat dugunez buruan, hartzen ditugu euskararen herrian dauden tradizio diferenteak, tradizio bakar bat balira bezala, eta ez dira, tradizio
diferente pila bat dira, beraien artean eukiko dituzten harremanak, eta harreman handiagoak eukiko dituztenak seguramente denbora joan ahala, ez? Orain dela 50 urte etzen pastoral bat gertatuko Iruñan, eta orain dela 15 urte, seguramente apenas. Gertatu zen Parisen, baina bai. Egia dela mundu bat, edo nirula pasatzen zait, barnebiltzen dituen kontzeptu denak, pixkat betikako txartean behar ditu dela jarri ez, euskal, gure, tradizional, oiek denak, aipatu zu Ezoka Amairu, esan genezake, zuk aipatu zu plagio bat ere izan zela, bere zentzu honenean, ez dakit plagio favoritori duzuen, zuek aipatzeko. Nik batzu bai. Ezagutu dudan azkenetarik bat, eta hau guztia oso ongi esplikatzen duena da... Aber, nigo nintzen. Bai. Nik ez duen ezagun. Zera. Hoi ama Euskal Herri Goizua, nintzat da, berriz ere, Ezoka Amairuri esker, gainera nire txan horrela da, Ezoka Amairuri esker, tradiziozkoa den kantu bat, Benito grabatua izan duelako, Siberuko kantu bat delako. Vale, hori da nik neukan bersioa gutxi gora bera. Gero jakin izan nuen, etzela, jainkoak orain dela 2000 urte hor Siberuan harri batean idatzita utzi zuen kantu bat, haizik eta Etxaunek idatzitako kantua zela. Eta, orai, deskubritu genuenean, 1960 hamarkadako pop kantu bat dela, literalki, bere melodia osoa, letra euskaraz emana, pues, oso ongi esplikatzen dugu guztia. Kantu hori erabilgarri zait, hitzak goxoak dira, doinua polita da, kitxo, musika tradizionala da. Eta gero, hasieran plagioari buruz esan dudana deusestatzen du, baina seguramente, eta Iruñetik etorrita, historiako plagiorik politena Euskal Herrian, gainera Euskaratik erdarara pasadena, da Olentzeroren doinua 1 de enero, 2 de febrero izatea. Hori da, igual, Euskaldunok ez egin dugun zabaltze onenetariko bat. Zego duze, gehitzeko? Bai, igual aldatzeko pixka bat musikatik, dantzak. Ez ditut esan entzain, ze jendea ohartzen ez deno ongi plagiatua delako, eta beraz ez ditut iturriak salatuko, baina dantza pare asko, Iruñean dantzatzen direna gaur egun, plagiatuak izan dira. Eta ez da gordetzen den sekretu bat, baizik eta funtzionatzen duen bitartean horrela, eta jendeak bere imaginarioan eta bere tradizioan sartzen balin baditu, ongi plagiatuak direlakoan, ea gertatzen den, eta ala segi dezala. Eta azuken eritz? Ez dakit favoritorik edo, baina bai dela egia askotan gertatzen zaigula Jonek aipatu duena, ez? Hartzen dugu kantu bat tradiziotzat, edo eta guk entzun diogun pertsona horrena izango balitz ezala, eta jakiten duzunen ez dela horrela izaten da, lako hasieran ez buruak egiten dizu kerrako bat, eta gero esaten duzu, ostra, bada plagio bat, eta zergatik da plagio bat, ondo egina dagolako, eta hartzen dagolako zerbait ondo egina, adibidez, behin batean Loiolan, ez? Umetatik kantatu izan dugu, dantzatu izan dugu, eta gero entzuten duzu bertsioa inglesez, Jon Denberrek abestuta, eta da, ostras, ez da eganena, ez? Ez da saldiasen kantu bat. Tradiziora itzulita eta Durangoko azoka segitu heldu dela kontuan hartuta, bada tradizio bat zuen dago azokara bisitan joatea? Bai, niretzat, umetan eskolarekin joaten ginen, baina familiarekin ere izan dugu ohitura hori ara joateko, eta orain da apur bat, aitzaki bat lagun artean ere biltzeko, eta sortzaien artean ere sortzen dira lako elkarrezketa batzuk nire ustez oso aberatsak direnak, eta bai, izaten da, asteburu bat edo eta aste bat Durangora joaten garena. Gu ikastolarekin eta lizeoa eta kolegioarekin joaten ginen hori autobusean ara eskola egun batean, beraz ongi etortzen zitzaigun eta asko maite genuen. Baina egia da orai pixka bat urruti geratu zai dela, esan nahi dut kilometrotan handa eta ara joan behar da, eta nagia pixka bat eta horreko egunetan beti karrikiritik pasa eta elementu berdinak erosten alditugunez, nahiago komertzio txikian.
Nik ez, hola, tradiziorik ez. Askotan izan naiz, eta inoiz izan naiz azokan bertan jotzen, bestela ere Durangoko lagun musikariak baditugu, eta joan izan gara kasi gehiago hoien kalen tragoak hartzera, eta hola. Baina loxe tradizioa ez. Eta gainera beti ez hor dut arrori duen zentralidadea, agian beharrezkoa izan da ere, duen zentralidadea euskarazko musikaren eta literaturaren produkzioaren inguruan, horrek ere sortzen ditolako ezin egon zerbait. Nahiago dudalako agian ara joan gauza raroak bilatzera, eta ez hitzek dioen bezala karrikirin edo zein egunetan lor dezakedan hori lortzera baino. Oso ongi, eskerrik asko hirukote, eta segituko dugu beste batean. Ongi. Hurrengo arte. Esker.